Gaur, martxoak 8, emakume langilearen eguna, fakulta ez fakultade ibili gara musikarekin emakume hori batzera gonbidatuz. Horretan ari ginela medikuntzako fakultatean sartu eta zirurgiako departamentura aurreratu gara. Bertako salburuarekin, lehendik arazoak izan ditugunez, beratera hurbiltzea erabaki dugu. Horren ostean, bere erantzuna zuzenean guri erasotzea izan da. Bi ikasle bastoi batekin jo ditu eta dan hori iraindu gaitu behin eta berriro. Hau dela eta, adi datorren egunetan egongo diren mobilizazioetara. Hau ez da horrela geratuko. Erasorik ez, erantzunik gabe. Erasorik ez, erantzunik gabe!